Daniela dama ederra. Daniela dama ederra da. Dukesa baten itxura du Danielak. Dendari diruduna dugu Daniela. Danbolina eta danborra ditu gustuko. Dantzan dabilen bakoitzean auzokideak dardaraka jartzen ditu. Haren denda gainean bizi den dentistak debekatu egin dio danborrarekin ibiltzea. Daniela dukesak dalia batzuk eraman dizkio dentistari. Damutu egin naiz, esan zion Danimarkako dentistari. Hemendik aurrera, dena dohainik izango duzu dendan, egin dudan zarataren ordain. Handik aurrera, Daniela dukesa dirudunak ez du danbadarik atera.